esanguratsua da biltzen duelako obra osoaren aparatu kontzeptuala, eta nik esango nuke uler daitekela tratatua kapitulu horren bitartez, naiz eta ez den obraren sintesi bat. Baina kapitulu luzea da, begiradaz diardu bestetasuna nola agertzen den gure existentzian, bestearen existentziak nola egiten duen irrupzioa gure existentzian bertan, eta hortaz diardu kapitulua. Den bezala, abia puntu bat ere bada ondoren idatzi zuen guztirako. Azken batean, Sartre ezagutzen dugu obra honengatik, obra filosofiko honengatik gero literaturan, Goragalea eta beste obra garrantzi batzuk, Wicklow eta idatzi zituen, baina filosofian izatea eta ezer eza da Sartre.